seguridadearen ikuspuntutik ere, batzuei oso modu zehatza kalifikatuko diete, ez? Antxe txipiari, edo giniri, edo eskualde honetan zebien jatinto lariagari, hori buruz kristonak eta bost botako dituzte, pazinerosos, hombres de mala vida, sanguinarios, horrelako hitzak, batzuei egokitzen diete. Alde batetik bestera, Gipuzkoan zehar edo beste lurraldeetatik pasatzen ziren komertzianteek lapurtzea. Edo, lehen esan duguna, baserrietan, bideragarriak ziren baserri horietan, lapurtzea. Edo baita ere, herrietako apaizen etxeetan lapurtzea. Aurre egin ezin dioten jendea, baina, eraberean, nolabaiteko dirua edo balorea edo oinarrizko aberastasun bat duen. Zarkit ondo asan dut. Baina, ba, ikusten da neurketa bat egiten dut. Erasoaren helburua eman behar du dirua, baina arrisku gutxi. Kuadrillatan lapurtzen dute, batzutan lau lagun, bestetan hamar, inkluso handiagotan, eta, bueno, nahiko azkar. Iskutatu bidean, ja, gaztainondoak desagertu dira, behintzat horretako Peruren aldean zeuden gaztainondoak, zeinen eta enborra inondia zen, bi lagun barruan iskutatzeko gerazun dela. Edo sasietan, edo inkluso baserri, bide ondoko baserri batean itxi, eta ondo baserritarrak bahitu bi orduz edo sei orduz, eta pasatzen denean beraien helburua, tak-tak. Orduan, alde horretatik antolatuta daude. Lapurreta guztiak hauek antolatuta daude. Lapurrek aurpegia estalita da. Amate normalean, ba, eta estalita. Zapi bat, eta justu begiak eta hoa, edo burua tapatuta. Makillak eramaten dituzte, baina baita ere pistolak eta espatak, eta orokorrean ez dira oso odolzaleak. Zipoi bat edo beste bat bai, bueno, hori autoridade minimo bat erakusteko, eta ezin dugu esan munduko bandolero odoltsuenak diren. Hor, saiatu ginean, komparatiba bat egiten, eta adibidez, Iberriar peninsulari begiratu dugunaren arabera, Extremadurakoak ziren odoltsuenak, odolzaleenak. Eta berriz, ba, euskaldunak gutxi gora bera gailegoen antzera aterako ziren. Edo baita ere Italiako hainbat tokien modukoak. Hor segurazki ere badago harreman bat, erabiltzen zuten bortxakeriaren eta pairatzen zuten miseriaren artean. Bizarroentzen banda oso jende maitagarria da. Hauek Donosti inguruan egiten zituzten beraien asaltoak eta beraien izkutalekoa oihartzun horretan atzekalean zen. Eta zer kentzen diete, ba, bueno, dirua, kalidade ondiko pistolak eta arropa. No, zer egiten dute arropa. Arropakin, basaldu, haiek ezin dira gero agertu arropa horrekin jantzita, ez? Eta pistolekin segurazki berdin guzti hori gero salduko zuten nun. Donosti oso erraz. Donosti oso hiri dotorea dela badakigu gaur egun. Arrezi egotan da gero, baina hor arrezi barruan zegoena eta militarrak hor sartuta egotea hor ikusten da eta guk topatu genuen, ba, gaueko giroa gaur egun hauetan Bartzelonako irudiak ikusi ditugunak, ba, horrekin zer ikusi izango zuten eta ez belepok delakoarekin, ez? Eta, jendea ere, ba, besabila, balau, babos, talde, pertsonetako taldea osatzen saiatzen da pasatzeko gure gehien bat mendiko bideetatik, orduko autopista handikantzi joalako. Eta, bueno, zein bildu daiteke hor, ba, merkatari bat, txokolate gile bat, eta salmenta hori egin duen baserritar bat. Orduan, hiru pertsona horiek bilduta, bi makilakin, segun ze taldea ari aurre egiteko gai diren, baina beste taldea aurre egiteko ez.
Eta, bueno, men, ia leyenda ematen duen, uste dut albizturko lagun anai batzuk, behatzeko txikinarekin, edo nor txikitzeko gai direla. Bueno, igual izango ziren izugarrizko morrozkoak, edo bi... edo bi psikopata ez dakit, ez? Talde horri aurre egiteko, ba, hiru pertsonek ez baldin badiko aste ondo armatuta, ez dira gai. Baina, agertzen diren alagurtzera, baldin badira, bi hartzai handaudelako, edo profesionala ez den talde bat, ba, agian, bai. Beste batzuetan, bueno, garaioletako, dena den garaioletako lapurreta hundiena, segurazki izango da, erdan inventatu zena. Hogeita zei lagunetako talde bat, gau ez iritsita, gau osoa izkutuan pasata, aurpegia margotuta, ikatzaz, txizaz, zapiaz, gure kapelaz, larruz, denekin mozorotuta, Hernaniko kale nagusian sartu eta etxe bat asaltatu zuten. Hori iruditzen zen impresionante, hiri osoa hartu zuten. Eta ere esan gabila, Hernanita esati gara. Den arrezien aurrean eta berdinek horako gaitasuna, okita zei lagun bildu eta horako kolpe hondi horreteko gaitasunera guztia, bai izan daitekela eskatzeko modukoa. Gainera talde horretakoek, antxe txikia barne, Oloria gari buruz kristonak esaten dituzte hemengo alkateek, beraien txat eskualde honetan bera da ebide lapurrike ospetsuena. Eta, bueno, ba, 1801 urtean deskargan bertan aritu zen, nahiz eta hori izan zen urte sabatiko bezala hartu zuela ematen du, eta gero 2002 urtean berriro ekin zion izugarrizko triskantzak egiteari, ba, Ezkiotik, Garineraino, Gabirian, Eitzan bertan eta toki asko gehiago, ez? Eta berarekin batera, ba, beste kolaboratzaile batzuk erori ziren, batzuk Bergarakoak, eta beste bat, Janario, izen politarekin, bataiatua zen Janario Bidania, Gatzalakoa, baina Urretxun bizizuna, ez? Baita ere, ba, Zumarrarako Ramon Jauregi zuen lan. Orduan, bueno, nahiko ospetsuak egin ziren eskualdean. Hemen inguruan deskarga zan tokirik apraposena, oso arrunta zan espetxean hiltzea, baina gorputzan ekatuta, eta nahiz eta ez izan oso espetxe gogorrak, ze azken finean gehienak ziren udaletxean bertan zegoen ziega bat, ba, bueno, bizi baldintzak oso kaskarrak ziren. Eta nik uste dut hor dagoela beste gauza bat, eta da, gu ohituta gaude itxialdietan. Ohituta gaudelako tokitxi batean bizitzea, bai etxea, bai eskola, bai taiera, baina hau ekeetaz. Alde horretatik dira, iaia, ba, indi bat bezala. Horban, pentsatzen dut, lagun bos. Iabete bat egotea ziega batean izango zen, kolapso mental bat absolutua guentzat. Eta hauek lortzen dute, batzuk lortzen dute ies egitea, eta ikusten dute nola familia guztia atxilotzen dute, baina ezin dute ekin lortze familia atxilotzea, eta bueno, nahiko historia gogorra da, batzutan benetazko asaltoak ere ematen dira espetxe osiera horien kontra, ze espetxea, espetxe militara zegoen Lamotan, Donostin, gaur egun Urgul mendian, baina besteak esan duguna, ba, horretxuko sotoa, izango zen taberna, ikuilua, eta ziera. Eta espetxe horiek ez dira zigorra, espetxe horiek dira nolabait epaiketa burutu arte, edo gamondarrek eta barrek esartzen dituzten zigorrak, hau da, ospa, Afrikako espetxeetara adibidez, ba, noiz osatu 10 pertsonaeko talde bat, arra eramateko.